Porrotxen aplikazioa eskuragarri dezuela, eta bueno, aplikazio xume bada. Hasteko ikusiko dugu nola dantzatzen duen porrotxek bere abestiarekin. Sugetxo horri ematen badiozue, hasiko da dantzan. Umeak porrotx ikutzen badu, aukera du dantza mota aldatzeko. Ikutzen duen bakoitzean, porrotxek dantza mota aldatzen du. Abestia bukatu nahi badezue, eskuin aldeen beralden dagoen ikonoa klikatu, eta berriro menura joango zate. Goi alden ikusiko duzuen bezala, koloreak kolore desberdina daude. Bat aukeratu ezkeo. Gorria aukeratu duzu, gorria oso kolore garrantzitsua da. Kolore bakoitzean umeak dauke aukera zea pantailan agertzen dian ikonoa klikatuz, gauzak aktibatzeko. Aldatu nahi badezue kolorez, ikonoi zapaldu eta laranja. Kalabaza ikutu ezkeo, lagun ateratzen da. Beste kolore bat aukeratu nahi badegu, gelditu. Eguzkiak nahi badegu, horiari emango diogu. Eta umeak lainoen gainean klikatuz, lainoak desagertzen joango dira, eguzkia ikusi arte. Berdea klikatzen badegu gainean lainoetan klikatzerakoan, euria agertzen da, eta belarra azten hasiko da. Horrela kolore guztiekin, saltxeatu. Eta bukatzeko, menuan zaudetela, kolpeka ez baizik eta igurtziz, kriskala igurtziz, porrotx parrez hasiko da. Kilikiliak egiteko aukera dezue. Ez dira kolpetxoak eman behar baizik eta igurtzi. Ados? Bueno, ondo pasa eta kontatuko diguzue ea zemuz ibiltzen dien umetxoak aplikazio berri honekin.